Naiz eta demokrazia egun degun nahikoa ulduta, iluntasunan atzean bada argi printza bat piztuta. Elkartasuna parte hartzea oinarri hartuz bilduta, talde polit bat dugu urretxun ilusio zeratuta. Hasi dezuten bide derrau, jarraizazute pausuka. Oian ezera ize bertxuri, eta handionen punta. Orain itzazurea da eta utzaitzazu txundituta, gure herriko lehen alkatesa zu izatea nahi dut ta. Joitzia, pistoia altutzi diazu. Bueno, eskerrik asko. Holako hitzak entzutea asko eskertzen da. Eskerrak eman nahi dizuegu baita ere zuei, ona hurbildu zaretelako eta azkeneko egun hauetan ere sekulako babesa jaso degulako. Ikusi dugu gainera azkeneko egunetan nola ibili zareten alde batetik bestera, auzolanean, buzoneak egiten, argazkiak ateratzen, herri programa osatzen, eta hori guztia zuei esker egin dugu. Eta zuei, ba, txalo bero bat uste eskaini beharrekoa dela. Biga zuek! Bagai, Xabierrek esan du, garai berria datozela, egunero egunkarietan ere garai berria datozela iragartzen digute, eta guk ere herri honetara garai hoiek iritsi dela esan behar ditugu, eta asfaliko partez ilusio uholde handi bat jasotzen ari garela ikusten dugu. Egunero kalera atera orduko nabaritzen dugu ilusio hori guregan iristen ari dela, jendeak babesa ematen digula eta horrekin aurrera egin behar dugula. Euskal Herrian urratsak ematen hasi gara eta urratsak ematen jarraitu behar dugu baita ere herriotan, Legazpin, Urretxun eta Zumarragan. Eta urratsak emateko momentu honetan zuen bozkekin emango ditugu urratxoiek. Urrats handiagoak egitea falta zaigulako, hau hasi besterik ez bai egin. Bueno, nik nereari ekingo diot. Urretxun kokatuta esan behar dugu, bueno, lehendabizi asko ari garela ikasten. Azken egun honetan asko entzuten ari gara hitz magiko bat, esperientzia. Eta gure kasuan esan behar dugu, ba, bueno, esperientzia politikorik egia esan handirik ez daukagula. Gero egia esan, esperientzia hori zertan datzan ere ulertu beharko genuke, esperientzia definitzen. Badirudi batzuentzako esperientzia dela 4, 8, 16, 12, 20 edo ez dakitzen bat urtetan, pleno aretoetan eseri eta bertan telebistaren aurrean hitz egiten jardutea. Guk esperientzia hori ez daukagu. Ez daukagu eta segurazki ikasi egin beharko dugu. Ez daukagu esperientziarik ez da ere horrelako oholtza batera igo eta horrelako hitzak esateko. Ikasten ari gea prozesu batetan gaude eta benetan horrek erakusten du besteengandik behintzat zerbait desberdinak bagarela. Ez garelako etorri inolako karrera politikorik egitera. Soilik politika egitera bakar etorri garelako. Hori uste eta azpimarratu egin behar degula. Bihar bertan gu berta hemen esaten ari garen hauek alde batera utzi eta gure lanpostuetara joango garelako. Ez daukagulako inongo ambizio profesionalik politikan oinarritutakoa. Soilik politika egiten nahi degulako herritarrengandik hurbil eta herritarrengan sentituta behar horiek antzemanda. Aurrera begira zer ikusten dugu? Bueno, lehendabizi esan dugu, zeinen garrantzitsua den datorren igandean bozkatzea. Bozkatzeak esan nahi du, bozka emateak, gutako bakoitzak
sinisten degun ilusio, amets eta gauza egingarri horiek aurrera eramateko posizionamendu bat eskatzen du, baina baita ere eskatzen du konpromiso bat. Eta konpromiso hori izango da datozen egunotan lortzen ditugun hauteskopuraren arabera lanean jarraitzea. Berrin zaigu era batean egon edo bestean, alkatetzan egon edo ez egon. Guk lanean jarraituko dugu. Amets honetan sinisten degulako eta Euskal Herriari eta Urretxuri ere iritsi zaiolako aurrera egiteko garaia. Urretxu herritarrekin eta herritarrentzako eraiki nahi dugu eta alde batetik baserritarrekiko errespetua eta elkarlana zainduko duen Urretxu ba nahi dugu. Udala kalera aterata auzo-auzokako arazoa jaso eta adostasuna lortuko duena, merkataritzari erreztasunak eman eta trabak kenduko dizkiona, lurzorua neurri gabe xautuko ez duena, etxebizitza eskubidea bermatuko duena, gazten independentzia eta autogestioa sustatuko duena, elkartasuna ardatz hartuko duena, une zaiak bizi dituztenak lagunduko dituena, izan ginena eta memoria historikoa berreskuratuko dituena, urrun lau pareta artean daudenei gertutasuna erakutsiko diena, eta ziega beltzetatik ere ateratzen jarraitzeko urratsak emango dituena, gurekin nahi eta behar ditugulako. Eta horrekin batera gainera erakutsiko diegu, mendela orden bat ziga batetan pasatu ondoren, Bilduren aldeko pankarta bat erakustea dela hain zuzen ere, Bilduren konbikzio politiko eta oinarri sendo hoiei bermea eta sendotasuna ematea. Eta ez alderantziz, azkeneko egunotan, periodikoetan eta zabaldu duten bezala. Guretzako berme ematea hori izango litzateke, eta horretarako logika pixka bat baino ez da behar. Hasiko dira poliki-poliki ikasten. Azken batean, herritarrok, elkarlanean, emakumeok eta gizonok, parekidetasunean, bertako zein etorkin zahar eta gazte, euskaraz natural eta garen bezalakoak izaten eraikitako Urretxu nahi dugulako. Horixe behintzat badakigu egiten, eta hori egiten jarraituko dugu. Amaitzeko, Joseba Sarrionandiaren hitz batzuk, erabiliko ditut, hitz batzu lapurtu dizkiot berari, berak esaten du askatasuna eskubidea baino egin beharra dela. Askatasun hitza gaur egun asko zabaltzen den terminoa da, eta horrekin batera eskubidez hitz egiten dugunean autodeterminazio eskubidea ere hor daukagu, etxe bizitza eskubidea esaten dugu ere eraiki behar dugula, eskubideak edukitzea nahiko erresa omen da, hau da, konstituzio, edozein konstituzio hartu eta eskubideak bertan agertzen dira. Baina norberak eraiki behar ditu eskubide horiek. Norberaren esku daude bakoitzak jarri behar duen adreilu pusketa hori bere etxea eraikitzeko momentu iristen denean konpromiso hori hartu eta jartzeko. Horregatik, Euskal Herri independiente izateko, Urretxuarrok, Legazpiarrok eta Zumarratarrok ere hasi barrean gaude gure adreilua jartzen. Ezin gara zain egon. Nahikoa itxoin dugu orain arte eta aukera hau, abagune politiko hau eta historikoa den hau ez dugu alde batetara utzi behar. Beraz, igandean denok bozkatzera, animo eta eskerrik asko. Gora Bildu! Erturi daukago dora berean dezemateko irrintzi bat entzuta, benditon torrean.